Nafarroak 400 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, bezperan baino 75 gehiago dira. Kasu gehien pilatzen dira Zabalgunean lehenean eta Arrotxapean, 21 eta 20 kutsatuekin urren ez urren. Nafarroak koronavirusagatik oso arrisku handia duten udalerrietan ordu batetik 6etara bitarte mugatuko du gaueko mugikortasuna. Txibite lehendakariak eta Belarra ministroak Nafarroari gizarte zerbitzuetarako Europako funtsen 40 milioi euroko transferentzia egitea sinatu dute. Arantza, bera, etxalarreta igantzik materia organikoa birziklatzeko 5. edukiontzia dute. Gobernuak 6 osasun zentro eraikitzeko eta handitzeko proiektuak lizitatuko ditu. Nafarlandsareren aplikazio mugikor berrian 11.000 personatik gora erregistratu dira. 35 urtetik berako ekintzaileak Iruñako udalaren laguntzarekin azken hilabetetan hirian ireki diren negozio gazteak udalak urriaren 10 arte izanen du zabalik ekintzaile gazteendako laguntzen deialdia. Asteartean hasiko da Ziudadela mi luze aurrendako euskarazko jardueren programa 3tik 11 urtera bitarteko aurrei zuzenduta dago eta oraindik badira toki libreak. Azken 24 ordutan 400 positibo berriz erregistratu dira foru gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera. Bezperan baino 75 kasu gehiago dira eta duela astebete baino 32 gehiago. Kasu gehiago pilatzen dituzten udalerri edo gunei dagokionez Iruñeko 2 auzo daude, denen burua Arrotxapea eta Lehen Zabalgunea, 21 eta 20 positiborekin urren ez urren. Ermitagainan 19 kasu agertu dira eta Lizarran 14. Larunbatean 8 ospitalaratze jakinarazi ziren, ostiralean 14 eta ostegunean 10. Une honetan 54 lagun ingresatuta daude, hauetatik 12 person zainketa bereziko unitatean artatuak daude. Nafarroko gobernuak koronavirusaren egoera epidemiologikoa aztertu ondoren foru komunitatean birusaren agertokia etengabe monitorizatzeko lanaren barruan aldatu egingo du Osasun Kontseilariaren foru agindua uztailaren 1 indarrean dagoen koronavirusaren aurkako ezohiko prebentzio neurri espezifikoak hartzen zituena. Zehazki aldaketa hori foru agindu berri baten bidez egingo da eta asteazkenean hilako 21 eta uztailaren 29 barne egongo da indarrean. Berritasun nabarmena da arriskua baloratzeko eta alerta maila zehazteko adierazleen arabera arrisku oso handiko epidemiologiko egoeran dauden foru komunitateko udalerrietan gaueko 1 eta 6 ordu bitarteko mugikortasuna mugatzea. Egungo foru aginduaren aldaketak kanpo bileretan gehienez ere 10 persona egotea ezartzen du eta kale jirak, herri bazkariak eta kaleko zezenketak bertan bera uzten ditu. Gracias, ministra, por venir a Navarra, a tu tierra, para firmar este convenio, que es un paso más de los tantos que vamos a ir dando, que vamos a seguir dando. Nafarroko lehendakaria Maria Txibitek eta eskubide sozialetako eta agenda 2030ko ministro den Jone Belarrak sinatu duten Nafarroko jauregian, Nafarroak Europako funtsetatik 40 milioi euro jasotzeko hitzarmena. Ameka proiektu abian jartzeko mendekotasunaren arloan, iraupen luzeko zainketetan, irisgarritasunean eta gizarte zerbitzuak modernizatzeko lanetan. Hoietako hainbaten barruan aurkituko dira toki erakundeak eta funts osoen 15% jaso beharko dute. Hitzarmenak 3 urteko indarraldia du eta eragin zuzena izango du zentro soziosanitarioak, publikoak zein pribatuak, personengan oinarritutako arreta eredura egokitzeko. Era berean eskubide sozialak zenbait proiektu bultzatuko ditu, hala nola telelaguntza, aurreratuaren sistema mendekotasun edo desgaitasun egoeran aurkitzen diren personen etxean. Oinarrizko gizarte zerbitzuen digitalizazioa eta historia sozial bakarraren garapena.
Txibite lehendakariak eskertu egin du eskubide sozialen eta 2030ko agendaren ministerioa egiten ari den kudeaketa azkarra eta nabarmendu du funts horiek susperraldi sozial eta ekonomikoari bultzada eman diotela, zerbitzu publikoak eta pertsonen arreta hobetuta. Funts horiei eta mendekotasunen talka planari esker, Nafarroak Txibite lehendakariak adierazi duen moduan aukera historikoa du inbertsio egiteko, eredua aldatzeko eta zerbitzuak modernizatu eta hobetzeko. Hain zuzen ere, egoitza ereduaren aldaketa da ezbairik gabe alderdi garrantzitsuenetariko bat. Izan ere, lehendakariak gehitu duenez aurrera pausoa da eta nabarmen aldatuko du zahartzea, mendekotasuna edo desgaitasuna jorratzeko eta bideratzeko modua, zerbitzuak eta pertsonen arreta humanizatuko ditu, ikuspegi integralagoa emailearekin batera. Bestalde eskubide sozialen eta agenda 2030ean ministroak honela nabarmendu du. Funts horiek balioko dute pandemia honen irakaspenak praktikan jartzeko eta batez ere, desberdintasunaren arrakalak ixteko zaintzen sistema erabat berritzera bideratutako neurriekin. Eta horrela arreta hobea eskaintzeaz gain, profesionalek ere baldintza duinagoak izango dituzte. Arantza bera Etxalarreta igantzik materia organikoa birziklatzeko 5. edukiontziak dituzte. Sistema lesakan ezarrita zegoen jada eta aste honetik aintzinera Bortziriak eskualdeko 8.500 biztanleri emanen die zerbitzua, etxean sortzen diren hondakin guztien 25%. Nafarroko gobernuak 6 osasun zentroren lanak lizitatuko ditu uztailaren amaiera eta abuztuaren lehen 15aldian bitartean. Horietako 5 eraikin berriak eta Europako REACT funtsen bidez finantzatuko dira. Zehazki Ardoiko Zizur Nagusiko 3,28 milioi euro, Zarraka Azteluko 3,4 milioi, Kaskanteko 4 milioi, Gareseko 3,05 milioi eta Atarrabiako 4,27 milioi osasun zentro berriak dira, baita Berriozarko osasun zentroa handitzeare 1,3 milioi. 6 proiektuak Nafarroko eskualdeko tarteari dagozkion Europar Batasuneko 157,9 milioi euroko baliabideen esleipen bat jaso duten REACT funtsekin finantzatutako espedientei dagozkie. Zenbateko honen atal bat lehen mailako arretako azpiegituren errefortzua eta hobekuntza finantzatzera bideratuko da, asmo izanik balizko sanitarioi aurre egiteko behar adinako ahalmenarekin kontatzea eta herritarren arreta zein oinarrizko baliabide hontarako sarbidea bermatzea. Osasun departamenturako estrategia lerro bat denez. Zentzu horretan, koronavirusaren ondorioz eratorritako krisi sanitarioaren kudeaketak agerian jarri du lehen mailako arreta komunitarioak jokatzen duen funtsesko zeregina epidemiaren prebentzioan, diagnostikoan, zaintzan eta gaixoen jarraipenean. Pandemiak eragin du lehen mailako zentroek protokoloak ezarri behar izatea koronavirusaren kalteak jasaten ari diren pertsonak zentroetako gainerako pertsona erabiltzaileetatik bereizte erraisteko, eta horrek existitzen diren arreta mailak eragin ditu. Zentzu honetan berretsi eginda osasun bidea zerbitzuaren lehen mailako arretako osasun zentroetan herritarrak egokitasunez ala nola eraginkortasunez artatzeko behar adinako ahalmenarekin kontatzearen aldeko apustua. Proiektuen helburua da bide batez osasun zentroek Nafarroko osasun eremuetako aldaketa demografikoan eta populaziokoan aurrean erantzutea eremu bakoitzean dauden egituren ahalmen asistentzial eta erabakitzaileen ebaluaketari eta zirkuitu bikoitzeko eremu eta sistema handigoen beharrei. Koronavirusa eta etorkizunean sortu litezken bestelako gaixotasun infekziosoak jasaten dituzten gaixoak antolatzeko. Aldi berean beste errekursoen artean eremu guztietan erabilgarri jarriko dira isolamendu guneak, baita osasunaren prebentzioa, segurtasun eta babes arloen tratamenturako beste zenbait zerbitzu ere. Eskaera berri
11.000 persone baino gehiagok deskargatu dute maiatzan eta ekainan Nafar Lansaren Nafarroko enplegu zerbitzuaren aplikazio mugikor berria, zeinek beste funtzionaltasunean artean enplegu eskaria berritzeko aukera ematen dien persona langabetuei edo enplegua hobetu nahi dutenei. Nafar Lansare zerbitzuak bersio berri bat aktibatu zuen maiatzaren batean, batera gertatuz 2020tik koronavirusaren ondorioz etendako zigilatze tramitaren berreskurapena ekimenarekin. Eguneratze honek personalizazio bat dakar berarekin segurtasun arrazoia direla eta Nafarro enplegu zerbitzuetako mugikor posta elektroniko eta bar eskatzaile bezala personek bere inskripzioan adierazi zituzten datu berdinekin erregistratzea eskatzen du. Gailu mugikorretako altak erraisteko Nafar Lansare zerbitzuak bideo bat eta instrukzio barreiatu ditu. Nafar Lansareren gomendioa da aintzinako bertsioa ezabatu eta berria deskargatzea. Erregistra osatzen ez bada, agentzietan laguntza eskatzea gomendatzen da telefonoz edo aurretiko hitzorduarekin. Nafar Lansare berritze data zehatza jakinarazten ari da maiatza uztaila epean eskaria zigilatu behar duten persona guztiei posta elektroniko edo SMS bidez. Halaber, zuzenekoak ez diren bideak hautatzea gomendatzen du izapide hau egiteko hoien artean aplikazioan. Pandemiaren aintzinetik zuzenekoa zen arretaren 65% gainerakoa interneten aplikazioaren bitartez edo telefonoz emanez. Ekainan 45% inguru izan dira izapidea egiteko aurretiko hitzordua eskatzeko nobedadeekin. Jaitsera hau telefonoak xurgatu du izan ere bere erabilera 17%tik 24% edatu da, eta aplikazioak zein 7%tik 17% edatu den. Miriam Marton, Nafar Lansare zerbitzuko kudeatzaileak hiritar langabetoak gonbidatu ditu baliabide digitalak hautatzera. irubebikoitza.empleo.navarra.es webgunean sartuz. Egin ezazu osasunagatik, erosotasunagatik eta zerbitzu publikoeko beki funtzionatzeko. Apunta zaitez berrikuntza digitalean. Energia berriztagarrien aholkularitza bat herritarren partaidetzako proiektua garatzeko beste bat edota igiezinen merkaturako ikus-entzunezko edukiak sortzeko enpresa badira, Iruñeko udalaren laguntza ekonomikoari esker aurten hirian abian jarri diren negozio berrietako batzuk. Ekintzaile gaztendako diru laguntzen hildoak zeinak aurten 60.000 euroko aurrekontua baitu, iaz baino 120 gehiago entzumenaren nahasmenduan espezializatutako kabinete bat eta seguru agentzi bat ere sortzea sustatu du. Urteko lehen ebazpenen jasotako 9 proposamenetako batzuk dira, non 16.088 euro erabili baitira. Bigarren ebazpena uda honetan bertan eginen da eta hirugarren aukera bat egonen da 2021ko azken hiruhilekoan. Negozio bat abiatu nahi duten gaztek funtsak lortzeko. Oraindik denbora dago enpresa proiektuek amets personalei zifrak eta edukia jartzeko. Diru laguntza hoietara, proiektuak aurkezteko epea ez baita urriaren 10 arte itxiko. Iruñeko udalak urteak daramatza gazte ekintzaileen alde lan egiten 2002an sartu zen lehen aldiz udalaren gazteria planean laguntza hildo hori. Autoenplegua bultzatzea izenarekin eta orduz geroztik gazten proposamenak adierazle egokiak izan dira enplegu sorgunen eta gizarte premien aldaketen berri izateko. Iruñeko udalaren diru laguntzen xedea gazten enplegarritasuna hobetzeaz gain hiriko enpresa ehunaren diversifikazioa eta berrikuntza bultzatu eta aukera berdintasuna sustatzea da. Iaz diruz lagundutako 28 negozioetatik 161 emakumeen proposamenak izan ziren. Ziudadelan ere miluz eginen da guztailan eta abuztuan zehar, Iruñeko udalak antolatu duen 3 eta 11 urte bitarteko haurrei eta familiei zuzendutako euskarazko jardueren programa. Uztailaren 20an astearterekin hasiko dira jarduerak eta oraindik leku libreak daude. Izen emaileak 010 948 420 telefonoaren bidez egin daitezke lantegiaren bezpera arte 3 euroan.
Mi luze uztailaren 20, 21, 22, 27, 28 eta 29 eta abuztuaren 10, 11, 12, 17, 18 eta 19 eginen da Ziudadelako lorategietan, Armaretoaren ondoan. Mi luze programako lantegi eta jarduera guztiak goizeko ordutegian eginen dira 11:00 12:30. Izen ematea egunez egun eginen da eta jardueraren bezpera arte edo tokiak bete arte egonen da zabalik. Parte hartzaile bakoitzak nahi adina egunetan eman dezake izena. Mi luzeko programazio 3 ataletan banatuta dago, familiendako lantegiak, itsaspeko bihotzak eta labirintoaren erbestean. Familiendako lantegiak programaren egun guztietan eginen dira eta hainbat baliabide eta jarduera izanen dituzte, hala nola jolasak, ipuinak, asmakizunak eta abestiak, euskaraz jolasteko. Lantegiak 3 eta 6 urte bitarteko aurrei zuzenduta badaude, beti ere gurasoak lagunduta daudelarik. Itsaspeko bihotzak 7 eta 11 urte bitarteko aurrei zuzenduta dago eta uztailan aurreikusita dauden egunetan eginen da. Itsas ingurunean girotutako proposamen ludiko bada eta jolasaren, ipuinen eta eginen diren hainbat arte proposamenen bitartez itsasoak gordetzen dituen askotariko sekretuak ezagutzea ahalbidetuko du. Jarduera genero berdintasuna eta hezkidetza lantzen ditu bereziki. Abuztu hilabetean labirintoaren erbestean lantegiak eginen dira 7 eta 11 urte bitarteko aurre zuzenduak. Labirinto baten bidez mundu eta kultura ezberdinetatik abenturaz betetako bidaia proposatzen du, jolasak, ipuinak eta hainbat arte proposamen erabilita. Jarduerak kultura aniztasuna eta migrazioak lantzen ditu bereziki.